Ongi etorriak Osasuntsu eta Pozik programako beste atal batera, eta gaurkoan Ibon Gurrutxaga medikua dugu gurekin, eta berak esango digu nola mantendu gure bihotza sano. Ezta? Bai, hori. Ze, gure organoetatik, igual ez baldin bada garrantzitsuena, garrantzitsuenetarikoa bada, ez? Hori da, bai. Eta batzutan ez dakigu oso ongi, ze ariketak behar ditugun egin hori sano mantentzeko. Bai. Ez dakitzuk pistaren bat baldin badukazu? Duela gutxi arte esaten zen, ariketa aerobikoak oso garrantzitsuak zirela, baina azken urte hauetan ikusi da baita indar ariketak oso garrantzitsuak direla. Gimnasioan egiten ditugun horiek, ez? Makinekin eta bar. Eta horiek, baita oso garrantzitsuak dira bihotzerako eta bihotzeko muskularako azken finean. Eta gero, ariketa intervaloak edo egitearena, ez? Osea, ariketa gelditu dela oso nahiko osasuntsugarria guretzako, ez? Bai. Hori ala da? Bai, odol tentsioa jaitsi daiteke, horri esker, baita arnasketa sistema edo arnas sistema hobetu daiteke intervalo horiei esker, eta uzten diogun tarte bat gorputzari berriz, ez? Berreskuratzeko, baita pixkat gehiago exigitu aldiogu gure gorputzari, ez? Baina beti kontrol batekin eta ez baldin badakigu ze ariketak egin eta bar, profesional baten laguntzaz. Bai, hori beti da garrantzitsua, ez? Batzutan joaten gara eta gimnasio batera sartu eta ezakit makina horiekin hasi, baina egin kontrol asko gabe, ez? Orduan behar dugu supervisio puntu hori. Bai, pixkatxo bat gutxienez asterakoan, ez? Baina hori bai fijo daukagula sedentarismoa bihotzaren antagonista dela, ez? Bai. Ez digula oso ongi... Bai, eta horretarako, gure egunerokotasunean edo, ariketa batzuk edo sedentarismo hori ekidin behar dugu, ez? Adibidez, lanpostura iristean edo gure lantokira iristean, igogailua ez hartu eta eskailerak hartu adibidez, eskailera bitartez igo, edo ibiltzen joan lanpostura, gure lantokira, edo erosketak egitera baita ibiltzen joan, edo bizikletaz. Lan sedentari bat baldin badaukagu altxatu orduro edo eta luzaketa batzuk egin, paseotxo bat eman lanean, horrelako gauzak. Eta nola jakin gure bihotza sano dagoela? Hau da, ez, agian nik, pentsatzen dut ez daukadala arazorik, eta batean, ez da ala, ez, nola jakin? Jende gaztea orokorrean ez dugu arazo handirik izanen bihotzean, ez? Baita kirol ekstremoren bat edo maratoien bat edo egin behar baldin badugu, askotan gomendatzen dena da kardiologo batean kontsultatu edo pixkat ikusteko gauza horiek. Baina, ez dakit, orokorrean guk egiten dugun kirolarekin ez dugu analisi edo proba espezifikorik behar. Nola jakin bihotza ondo daukagun? Kirola egiterakoan tentsioa asko ez bada igotzen, baita pultsoa edo pultsoa 200 pultsazio baino gutxiagora iristea komenigarria da, hortikan ez pasatzea, eta baita kirola amaitzean, pultso hori gutxi gora bera mantsotzen joatea minutu batzuetan edo 10-15 minututan. Eta elikadura ere da garrantzitsua, ez, kontu honetan? Bai, azken finean, produktu edo elikagai ultraprozesatuak, azukrea eta bar, kaltetu dezake gure bihotza eta gure bihotzeko arteriak, ez? Eta hori, zahartzaroan edo ezain zahartzaroan kalteak ekarri dezake bihotzean, bai. Informazio guzti honekin geratuko gara, eta mantentzen dugunez, saiatuko gara bintzat gure bihotza sano mantentzen. Hori da. Mila esker, Ibon. Osasun prebentiboan ohiko osasun azterketen garrantzia oso handia da, osasunaren egoera egonkorra mantentzeko eta gaixotasunak detektatzeko. Hona hemen osasun azterketen garrantzia 3 puntutan.
Gaixotasunaren diagnostiko prebentzioaren ahalmena. Ohiko osasun azterketek gaixotasunak azkar detektatzen laguntzen dute, adibidez, kardiobaskularrak, diabetesa edo kretinismoa. Diagnostiko goiztiarra izateak tratamentu eta prebentzio neurriak garaiz jartzea ahalbidetzen du eta horrek gaixotasunen bilakaera murrizten du, osasunaren kalitatea hobetuz. Osasunaren monitorizazio eta hobekuntza. Azterketa hauek pertsonen osasun orokorra behatzen laguntzen dute. Horrela, bihotz tensio altua, kolesterol mailak eta bertze osasun parametroak kontrolatzen dira eta medikuaren orientabideekin osasun ohitura osasuntsuak ezartzen dira. Hori guztia gaixotasunak saihesteko eta prebentzio egiteko funtsezko tresna bihurtzen da. Prebentziozko neurriak eta osasun hezkuntza. Ohiko osasun azterketek gizartean osasun hezkuntza eta prebentzio politiken ezarpenen laguntzen dute. Pertsona batek azterketa egitean gaixotasun arriskutsuen prebentzioaz eta osasun ohiturak hobetzeko neurriak hartzen ditu. Eta horrek osasun publikoaren hobekuntza sustatzen du. Ohiko osasun azterketek gaixotasunak detektatzen, prebentzia sustatzen eta osasunaren egoera hobetzen dute, bizitza osasuntsu eta egonkorra izateko laguntza handia emanez. Oraikoan, elikadura eta kirolaren errendimenduaren arteko erlazioaz hitz egin behar dut. Gero eta argiago dago, dieta egoki batek nabarmen lagundu dezakela errendimendu fisikoa hobetzen, bai eguneroko jardueretan eta bai lehiaketa mailan. Nola laguntzen du dieta egoki batek errendimendua hobetzen? Alde batetik dieta orekatu bat izateak nekea atzeratzen du, lesioen arriskua murrizten du, eta entrenamendutik hobeto berreskuratzen laguntzen digu. Gainera, vitaminak eta mineralak funtsezkoak dira muskuluen funtzionamendurako. Oxigenoaren garraioan eta sistema immunearen indartzean parte hartzen dutelako. Elikadura ez da behin finkatzen den zerbait, baizik eta bizitzaren fase bakoitzean egokitu beharreko prozesu jarraitu bat da. Gure osasun fisikoa eta mentala elikaduraren araberakoa da neurri handi batean. Entrenamendu aurretik gomendatzen da karbohidrato konplexua kontsumitzea, adibidez ogi integrala, arroz integrala, platanoa edo frutu lehor batzuk, hauek energia iraunkorra ematen digutelako. Entrenatu aurreko lehenengo orduan edo lehenengo 2 orduetan jana arina izatea garrantzitsua da, digestioa oztopatu ez dadin. Eta gero entrenamendu ondoren helburua da energia reserbak berreskuratzea eta muskuluak sendatzea. Orduen horretarako proteina eta karbohidratu kombinazio egoki bat hartzea da klabea. Esate baterako arrautza bat ogi integralarekin, jogur naturala frutarekin edo oilasku serra bat patata egosiarekin. Eta azkenik hidratatzea oso importantea da, funtsezkoa da. Ura gabe, gorputzak beroa xahutzeko eta muskuluak modu egokian funtzionatzeko gaitasuna galtzen du. Nahikoa edaten ez baina dugu, nekea lehenago agertzen da eta konzentrazioa jausten da eta lesioen arriskua handitu egiten da. Orduan, entrenamenduaren aurretik, bitartean eta ondoren ura eratea oso garrantzitsua da, batez ere jarduera luzeetan edo bero handiarekin. Eta, azkenik erran, kirolarion baten oinetakoak ez direla bakarrik garrantzitsuak, platera eta edalontzia ere bai. Ariketa hau, sentadia hankabakarra batekin da. Sentadia arruntean bezala, egingo duguna da bajatu, baina kasu honetan hankabakar bat erabiliz. Orduan, horretarako aurreratuko dugu hanka bat, luze mantenduko dugu hor aurrean, eta bajatuko gara, oreka mantenduz, eta hortikan altxatuko gara. Orain, 3 ariketa egingo ditugu eta gero bateratuko ditugu.
Lehendabiziko ariketa izanen da pelbisaren mugimendua kontrolpean izatea. Pelbisa, imaginatu dezakegu baloi bezala bat dela. Orduan, eskutartean izanen badugu, antebertsioa egiten dugu eta retrobertsioa. Hau izanen da mugimenduak. Pelbisea eskuan izan da, antebertsioa. Ikusten dugu nola gure bizkarrezurreko lumbarrak ere aldatzen direla. Eta retrobertsioa. Nire gorputzarekin egingo dut. Eskuak aldaketan jarri, antebertsioa egin, lumbareko kurbatura igotzen da, eta retrobertsioarekin lumbareak zuzen gelditzen dira. Orain, bigarrena eskapulen mugimendua izan da, protrakzioa eta retrakzioa. Imaginatu ere bai, gure humeroak eta eskapulen arteko erlazioan aurrera botatzean, kaja torazikoarekin aldaketa egoten direla. Orduan, aurrera bota eta atzera bota. Kontua izan, hauen arteko erlazioa dagoela pelbisa eta sorbaldetako mugimendua. Orduan, egin dezakeguna da pelbisa neutro jarri, pixka bat retrobertsioa eginda, eta ondoren protrakzion eta retrakzion egin. Hemen geldituko gara. Hirugarren atalean lepoaren zuzenketa egingo dugu. Lepoa eta buruaren zuzenketa. Eta egiten duguna da hemen da. Egiten duguna da hemen mentoia sartu eta lepoa zuzen jarri. Orduan, 3 ariketa hauekin, retrobertsioa, retrakzioa eta lepoaren zuzenketa, mentoia sartuta, ariketa bakar bat egingo dugu, paretanen aurka. Bateratuko ditugu 3 ariketak, belaunak pixka bat tolestu, hemen badago lekua eta egin behar duguna da. Retrobertsioan, zuzentzeko, eskapulen retrakzioa eta orain ahal dugun bezain beste lepoa aurrera sartu eta autoelongatu. Gure gorputza autoelongatu. Honekin, autoelongazioa egiten dugunean, 3 atal aurreko atalak egitea pixka bat kostatuko zaigu. Orduan, indarra egin behar dugu abdominalekin eta gorputz osoarekin. Retrakzioa, aldakak eta sorbalda eta autoelongazioa. Eta hor mantendu 5, 6, 7, 10 segundu nahi dezutena. Saiatu arnasketa txikiak egitea eta mantentzea autoelongazioa. Hemen ariketa hontan klabea bada autoelongazioa. Gure pentsamendua azkenean diskurso bat da eta guk uste baino askoz ere gehiago kontrolatu dezakegu. Hau terapia barnean gaudenean asko lantzen da, terapia kognitiboa esaten dena. Pentsamendu positiboa ez da pentsamendu fantasiosoa, ez da pentsamendu irreala, da pentsamendu erreala, baina alderdi positiboan, eraginkorrean, funtzionalean ikusiz. Badaude distortzio asko gure kulturan, adibidez perfekzionismoa hitz egin dugula, badago ere bai erruduntasuna, besteei beti errua botatzearena, badago filtrajea ez, gauza batzuekin geratzen naiz baina besteekin ez, dramatizatzea, beti egoerarik okerrena pentsatzea, eta elementu kultural hauek askotan gure pentsamenduan eragiten dute, eta ez digute zoriontasun hori lortzen uzten. Pentsamendu positiboa da, erreala izatea, adibidez arazo bat daukat, latenetik kaleratu naute, hori arazo handi bat da, gaur egun, kultura eta gizarte honetan, eta nik aukeratzen aldut
dramatizatu beti egoerarik okerrena ikusi nire etorkizunean lanean, edo aukera berri bat daukadala pentsatu dezaket, ez? Atzera begiratu, ze esperientzia dudan, zer dakit egiten, eta ze beste lan batean sartu naitekeen, aldatu nahi baldin badut, ze baliabide behar ditudan, hori da pentsamendu positiboa. Jartzea bizitzan, funtzionaltasuna, eta guretzat egokiena eta honena izan daitekeen hori lortzeko behintzat desioa. Hor ere bai, noski dago frustrazioa. Oso importantea da frustratzeko gaitasuna onartzea, ez? Gauzak ez doazenean nik nahi dudan moduan, hori ere onartu behar dugu, ze azkenean askotan iristen garen tokiraino bakarrik. Agian nik nahi dut zerbait lortu norbaitekin geratu, edo orain afari bat egin lagunekin, baina bakoitzak bere bizitza dauka eta oso zaila da hori lortzea. Zer da benetan lortzen aldu dana? Bakarrik pertsona hauekin geratzea eta besteekin ezin izan dut, horrekin konformatzea eta positibo izatea, ez? Disfrutatu dezaket ere egoera honetan, naiz eta dena ez euki. Hori da pentsamendu positiboa da, nire pentsamendu hausnertzea, ikustea ze bista edo ze ikuspuntuari naizen jartzen egoera horretan, eta ahalik eta pentsamendu egokiena eta funtzionalena jartzea nire helburuak lortzeko, beti ahal den mailan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.